Ederki. Jakin dugu, hortatu zaretela ondo. Batzuk, odenak. Baina izan dira baitere batzuk, bihurriaz, arpegia, zuzen ditut ebendikan, Asko, Bueno. Esan dugun bezala, ekarri dugu opari baiala bat, denentzako, eta gaur, erratzian, txintxo, oera jun. Pentsatzen dugu gaur ez zuen etxetan lakatu behar ditugun opariak, han aurkituko dugula jaiotza. Jaiotza jarri aldezu etxetan. Ez da ondo ahitza, izan dizia. Eta jaiotza, Jesus izangoa, ez? A ver, pizka fuerte go, darria. Gaur errantzian, ohera jaten zareten, nian musu batek lan berari. Eta bilurriak ez diren korrika ohera. Gero bufako beha etxetara. Bilai luze bat egin dugu. Itxaso iritxera eta zela nera hona izan dugu. Zuen karta guztiak irakurri dugu. Puzleak, bizikletak, bihurruak, bailaitak pixka bat ere. Gureaz laguntzaileak oso gogor lan ari dira. Gaur gauerako opari guztiak prestatzen. Gau magiko hona izan, zorintzi izan ondarria! Gabon ondarria! Ondo portatu gazte? Iritsi da eguna! Ez dizutu entzuten! Ondo portatu zazte?